pare bat bisita lortu nituen egitea kartzelara. Orduan familiako urkoek bakarrik ahal izan zuten. Nik hor karneta falsifikatuta lortu nuen sartzea kartzeletara. Beste batzuk beste borroka tipo baten sartuta zeuden eta existitzen zen, aspalditik. Eta etaren inguruko borrokan sartzeko aukera eduki nuen da nik ez nintzen armakin erabiltzeko bezain balientea, iruditzen zitzaidan orduan balienteak izan behar zirela armak hartzen zituztenak, gaur gaitzetzi izan arren orduan. Denen artean hartu genuen konpromiso bat izan zen armatara pasatzea batzuk, eta beste batzuk frente kultural bat egin genuen, eta herrian beste era batera konprometidu ginen Euskal Herri honetan. Baina danok ere dinamika berean, ezta? Euskal Herri bat egitera eta Euskal Herri hori Espainiar menpekotasunetik ahalik eta gehien askatzeko konpromisoan, ez? Eta, hor, justu 71ko kursoaren martxoa aldera, uste dut izan zela olakon bat, Basauriko kartzelatik igez bat egon zen, 5 militantek ihes egin zuten. Nonbait jakin gabe behar bada alako konpromisoetan sartuta nengoen, askotan gertatzen zen hori gure artean. Eta nire izena agertu zen papelen batzuen artean eta akonsejatu gintuzten erretiratzeko militantziatik eta edo alde egiteko biztaldera edo olako zerbaitan nik hainbeste importantzia ez nion eman edo ausartagoa zara gaztetan eta arrezgatu nuen hemen gelditzea eskutatu aldi baten, ginen etxe baten eskutatuta aldi baten, jakina, beldurra sartu zitzaidan Otxandioko ikastola gertatutakoaz gero nahiko kalte egin nien ikastola moduan Otxandiarrei mugatu zelako pixka bat irakasle falta barriro eta zera. Ez nuen nahi izan hori gertatzea arizkoari eta orduan ikastola mugimendua utzi egin. Utzi egin nuen zuzenean lana egiteari, ez ikastola mugimendua. Handarein izatari. Handarein izatari utzi ginen, 71an. Eta, beste etapa batean sartu nintzen, eskondu nintzen, semalabak ekarri, gari batan, ikastolak albotik laguntzen nituen.